Hementxe gaude korrikaren zain gainera kilometro berezi honetan, Euskal Herria hamaika kolorerekin, eta bat egin duzue mundu mailako arrazakeriaren eta xenofobia aurkako egunarekin, eta euskara eta gai hori bat eginda, egingo duzue korrika. Bai, horixe, gu lan egiten dugu Saharauekin, eta EH hamaika kolore konbidatu gintuzte parte hartzea lasterketa honetan, eta bai, konten gaude, bai, nire ustez denok egin behar dugu zerbait jende desberdinaren alde. Irunen zer suposatzen du korrika pasatzea, gaurko egunean? Politika begira, adibidez, hemen daude hijitu pila, eta orain arte, nik ez zuen inoiz ikusi olako multzo handi bat, hemen parte hartzea gurekin, orduan, pentsatzen dut aukera ederra dela, denon artean ezagutzeko, eta denan elkar bizitzeko pixka bat, politika da. Bere, ikusi daude, motibatuta parte hartzeko korrika honetan? Bai, nik ez du korrika egingo, baina nire taldeko korrika egingo dute, bai. Zondo, mila esker. Bai, zuei, eskerrik asko. Egingo dute mendikan eta ez dakit, Faizan irlaraino eta listo. Niretzako da lekuko hartu eta hori da garrantzitsua zenbat metro egiten dituzun, ez? Ez daukat norgehiakoka historia hori. Niretzako garrantzitsuena da korrikarekin bat egitea eta gizarteratzea gainera euskaraz dakigunok, euskaraz ikasi dugunok gainera. Hitz egin behar dugula, euskara dakitenek ere hitz egin behar dutela eta ez dakitenek hartu beharko dutela ere konpromiso hori edo behintzat zirrara hori ikusten dutenean, horren beste jende euskararen aldeko lasterketa hau egiten, apuntatzeko eta ikasteko, nik egin nuen bezala bere garaian. Badu toki honek berezitasun bat, bidegurutzean arkitzen da, iparraldea gertu, Nafarrorantz abiatuko da korrika. Bai, ni beti esaten dut Irun oso berezia dela, alde batetik nire herria delako, baina korrika hasi zenean egiten, hori zen manifestazio bakarra lortzen zuena gurutzatzea muga inongo kontrolari gabe. Ni ez dakizu horretuko zara oso ondo, ez dakizu gazteagoa zaretela horretuko zareten, baina garai batean, justo Zubi Internazionala, gero hemen behobiakoa dago, baita Zubi Internazionala deitzen genion horri, poliziez gainezka zegoen beti, Polizia Espainola, Guardia Zibila, PAF, jendarmeak, eta orduan beti kontrola pasatu behar genuen, karneta erakutsi ez dakizer. Eta korrika, manifestazio, euskara aldeko manifestazio horrek lortzen zuen, deno pasatzea korrika egiten, eta ez ere guztia ez karnetaik ez ezer. Irudikatu egiten genuela nola baita ere, zer izan ziteken herri hau mugari gabe. Horregatik oso garrantzitsua da, niretzako baita ere gaur hemen egotea, Euskal Herrian orain dagoeneko, Euskaldun beste herrietatik etorritako beste Euskaldun askorekin, Euskaldunduko direnak eta beraiekin bat egitea eta kilometro hau korritzea. Aitor Zulaika reunioneko entrenatzailea ere euskararekin bat Irunen? Bai, arratsaldeon, euskararekin eta AEK-arekin, ezta? Euskara irakasten dutenekin nik uste dut laguntza guztia eman behar zaiela, bai AEK-ari eta bai euskarari, eta Real Unionek bere aportazioa egin du eta guk ere, hor gabiltza lanean eta bide batez hementxe eta gustora. Taldean ere ze garrantzia dauka euskarak Real Unionen barruan? Nik ez dakit beste urteetan, baina aurtengo urtea behintzat jokalari gehientzuenak euskaraz badakite, batzuk badaude ez dakitenak euskaraz, eta aldegintzen gara aldan neurrian euskaraz bizitzen aldagela barruan eta aldageletik kanpo. Eta, uste dut aurten egia esan, 80-85 jokalarik badakitela euskara eta nik uste dut garrantzitsua dela. Eta ez lehenengo taldean bakarrik, bigarrengo taldean ere jokalari asko ezagutzen ditut eta asko dakite euskara eta nik uste dut hori dela bidea eta euskara gure bizitzaren parte da eta gure bizitzako instrumentu garrantzitsu bat eta hala izan da Real Unionen ere, ezta? Bale, baina esker Aitor. Ega, zuei. Bai, horregatik, ni normalean egia esan barizuet, beti korritzen dut, iruditzen zailako historikoki ere kriston garrantzia daukala justo mugako kilometro hori, ez? Baina hauek EH hamaika koloretik ditu ziatenean, benetan ikusi nuen aurten, hemen egin behar nuela, hartu behar nuela kilometroa, horregatik izan dizut kilometro hartzen dut, baina metro batzu egingo ditut, eta beraiekin korrika egitea gero eta garrantzitsua izango delako erakustea euskara dela ongietorriko ere hizkuntza, ez? Eta nola baita ere sensibilizatu hemengo nortasuna eta hemengo identitatea euskararekin lotuta dagoela derrigorrez eta hori ederra dela gainera, ez? Ez dela zerbait behartua baizik eta zerbait oso polita eta hori da erakutsi behar duguna onai hurbilduko den mundu guztiari. Eta horretarako korrika balio du, eta horretarako nire presentzia ere espero dut
horretarako ere baita balio izatea. Manex aldai ere euskararen alde eta Irunen honatan urbildu zara Irunera korritzera. Bueno, guardia korrika egiteko, bestela Hondarribian goxan korrituko dugunez, egun argi aprobetxatzeko. Euskararen alde egiteak Irunen eta Hondarribian zer suposatzen du? Korrika zer da bi herri hauentzat? Azkenean da euskara aldarrikatzeko modu bat, ez? Nahiz eta 2 urtetik behin pasatzen den, balio duen gehiago erabiltzeko urte guztian zehar eta gure hizkuntza bilakatzeko. Eguna proposa tokatu da, larunbata eguerdia gutxienez Irunen jende mordoska hurbiltzeko. Bai, eta espatiko partez, ez? Azkenek urtetan beti pasatu izan du da gauez, Hondarribian gauez pasatuko da, baina politagoa ez, eta jendea animatuko da, así que ondo. Vale, mi esker. Euskarara kanporata denok korrikara. Euskara lau da esan gure pele herria. Handikan baitu korrika kasihera berria, Bilbon ospatzeko tamba kilometro azkena. Salvadorren babesean emanen du lehena. Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Erenean ikusteko euskaldunon hizkuntza, korrikazale guztiek hauxe eskatzen dute. Nola zabaldua dagon prezia bezate. Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Euskara da kanporata denok korrikara. Gogoa kumpli dezala euskal jendarteak. Euskaldun bihurtuz datozen urteak, 10 egun eta gauez korrikata euskara. Euskaldunei eskerrak izturik sugarra. Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Euskara da kanporata denok korrikara. Batzuk herria zoro euskara zalantzi, bentzen euskara maite herria gaitzetxi, hizkuntza eta herria bere xez doatzi, berek nahi daukute konpreniarazi, bata bertzea gabe ez aizpela bizi. Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Euskara da kanporata denok korrikara. Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Euskara da kanporata denok korrikara. Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Gure peletik Bilbora abiada dinkorrika. Euskara da kanporata denok korrikara.